Nola izendatzen dugu hidrogenoa esmetal batekin lotzen danean, ikusiko dugu orain. Hidrogenoa esmetal batekin lotzen danean, hidrazidoak ematen ditu eta gogoratu behar dugu hidrogenoak etortzen dela bere balentzia bakarrarekin eta hauek izango direla lotzen zaizkion esmetalak. Fluor, kloro, bromo, iodo, azufrea, selenioa eta teluroa eta balentzia taulan datorren balentzia negatiboarekin lotzen dira. Fluor, kloro, bromo, iodo, azufrea, selenioa eta teluroa bere balentzia negatiboarekin lotuko dira hidrogenearekin. Eta izendatzeko bi modu erabiliko ditugu. Tradizionala eta azido hitza erabilita. Adibide batzuk ikusiko dugu. Hidrogenoa eta azufrea lotzen badira, hidrogeno sulfuroa ematen da edo azido sulfidrikoa. Erabiltzen dugu azido hidriko eta erdian esmetala, hidrogeno, uro eta erdian esmetala. Ikusiko dugu bromoaren kasuarekin. Hidrogeno, bromuro, hidrogeno, uro eta erdian esmetala, azido hidriko, azido bromhidriko. Azido hidriko hitzan eta esmetala hemen batean. Iodoarekin lotzen bada, hidrogeno ioduro, azido iodhidriko eta kloroarekin lotzen bada, hidrogeno kloruro eta azido kloridriko. Orduan, hidrogeno esmetal batekin lotzen danean hidrazidoak ematen ditu, hauek dira lotuko zaizkion elementu esmetalikoak hidrogenoa bere balentzia negatiboarekin dator eta hauek ere taulan datorren balentzia negatiboa erabiliko dute. Izendatzeko bi modu, hidrogeno, uro erabilita edo azido hidriko erabilita.